egon baigaude gibarekin bizigeran pertsona asko. Multzorretan gaudenak, bai espero dugula, gaixotasunaren aurrean gure gizartea kontzientzi gehi izan dezan, eta gaur egun bizitzen dugun estigma hori, edo baztertze arazo horiek eta abar, gainditzen ditugu. Irteerarik onena da gibari ies egitea, iesari ies egitea, azken finean, ordan, gure erronka izango litzake, jendea hain kontzientziatuta dagoela jakitea eta iristea une horretara, eta inork ez duela giba gehiago zabalduko edo inork ez duela hartuko. Arribeltza elkartea iesaren aurkako elkarte bat da, iesaren gaixotasunaren inguruan sortutako elkarte bat, eta printzipalki urtean izaten ditugu bi kanpaina, printzipalak bata abenduaren baten inguruan iesaren egun internazionala baita, eta baita ere beste txango bat prestatzen dugu San Inazio egunaren inguruan uztailean 31an udako kanpaina, prebentzio kanpaina bezala. Aurtengo honetan, urte guzti hauetan izan ditugu pertsona zoragarriak lagundu gaituztenak ekitaldi honetan, eta aurtengoan bereziki azpimarratu nahi dut Kirkit Ensembleko 5 emakume zoragarri hauek. Eliza leporaino bete zan, hori guretzako asko hunkitzen gaituen zerbait da. Guztien artean ikusten dut oso momentu ederra pasatu gendula, eta eskertu nahi ditut hau gauzatzen laguntzen gaituzten hainbat instituzio, bereziko Jartzungo udala eta udaletxea, eta baita ere parrokia bera, Inprelan, Patxeko Lore denda, eta hainbat lagun bidean hurbiltzen zaizkigunak horrelako ekitaldi zoragarriak gauzatzeko, ez? Eta, urrengo urtekoa ja prestatzen hasia gera, eta laizteri itxiko zaigu berriro data.